No. Kaixo kuadrilla, ikusten duzue, Zangotzan gaude, Zangotza, Nafarroa, Euskal Herria, eta hemen dauzkagu lagun batzuk etorri diana gurekin batera bailazoarena egitera. Orain aurkeztuko dizkizuegu, bueno, egia esan, beraiek aurkeztuko dute haien burua, eta hasiko gara hemendik. Urbildu. Ni Itxaso naiz eta Romi egingo dut. Ni Pablo naiz eta Pirritx egingo dut. Ni Javier naiz eta Anakleto egingo dut. Ni Porros naiz eta ni Asier naiz eta Porros egingo dut. Ni Usue naiz eta Remi egingo dut. Ni Jose Mari naiz eta ni Porros. Bera Porros da eta ni Pirritx. Beno, haupa Zangotza, eskerrik asko lagunok, besarkada bat. Porros, guapito. Sudora, cuando se entiende, tú me papa, soy de Torregora. Casi que vais a ver. A ver, Jose Mari, venga, Venga. Sí. Bukaera. Apa Zango?